Mamá rumara, se dispuesta a la asamblea de Gu. Bueno, beti bezala berandu gabiltza, desastre. Ba, biharko maniko kartela pegatzetik. Gero trikipote dakagu? Ba, oso pozik gaude. Ze aurten eragilek, ba, ikaragarrizko berme izan dute eta horrek lagundu digu, ba, sustatzen jendearen atxikimendua. Gros, bai, neri pila gustatzen zait. Girotxo hori, ez? Bueno, laizter jazaldia. Miratu gara ze kontzertu den dena antolatzeko. Hemen gainera, kiston eskintza dago, begira kurtsalean, beti dago zerbait. Lehenengo potetxo bat, eta gero kultura sustatzera. Gaur adibidez, Euskadik Orkesta inautu lorritarekin. Marabila. Akreditazioa? Ah, bai, zinemaldikoa. Baina maiatza da oraindik. Ah, bai, baina, bueno, bestela galdu egiten dut. Trukitos. Ah, San Sebastian School, yeah. I'm an Erasmus. And I'm here in the EHU, studying philosophy. And yeah, this is great. Oso ona. I say okay, yeah? Oso ona. This is a paradise. Surf, friends, beers, pinchos. What else? Caramaro. Caramaro? It's not like goodbye? Goodbye, Caramaro? Bye, bye, bye. Caramaro! Bai, rosekoa naiz noski. Bueno, sagoesekoa naiz, rosekoa baina gehiago. Hemen pasatzet denbora. Duela urte batzuk, ginen los mitikos, pare bat kuadrilla beti ginen hemen. Eta azken aldian, goiz etorri bartza bestela ezin zegoen. Nola ez ez hemen egon nahiko. Paradisua. Ato zegoen, iluna bar bat, pasada. Ez dago ezerro behirik. Uretatik aterata gero, sanseta hemen ikustea baino. Mura bizi estilo bat da, surfa bezala. Ez da surfe egiten, baina, a ber, ez duzu surfe egin behar surfista izateko. Aio! Trukoa nahiko aurrean jartzea, hola, dena kontrolatze duzu, denak ezagutzen gara, ne? Bueno, batez ere, betiko. Groseko naiz konsideratzen. Grosen lo bakarrik, baina nik bizitza berez alde zarrean daukat.